Hamaikak eta 9 minutu, pronostikoak betez, 22-10 irabazi diete Peñak eta Landak Dario eta Lozari loiun. Gogora ezagun, binakako B serie txapelketako finalerdietako ligaskako 3. jardunaldiko lehen norgehiagoka izan dela hau, eta Gipuzkoako bikoteak eramandu garaipena. Eta zer gertatu da? Dario eta Loza binakako B-serie txapelketa honetan zehar bai sailkapen fasean eta baita finalerdietan ere jaun eta jabe izan den bikotea kolokan dagoela. Hau da, zerak irabaziko balute orain, Muruak eta Gabirondok hemendik minutu batzuetara hasiko den norgehiagoka hori irabazten badute, Dario eta Loza kanpoan lirateke. Zer den pilota, zer den egun batek egin dezakeena, ze eragin duen ikeragarria, benetan, ikeragarria oroar gaur lehen norgehiagoka honetan gertatu dena. Gogora ezagun batetik Dariok eta Lozak aurreko astean irabazi egin zietela Arnedon, Murua eta Gabirondori, Peñak eta Landak, Salaberriren ordez jokatu du berriro ere Oiartzungo atzelariak, Peñak eta Landak irabazi egin zieten ostiralean Legution, Salaberria eta Gaskueri, honen bestez, Dariok eta Lozak aski zuten 12 tantu egitearekin, baina ez dituzte egin. 6-akora arte oso berdinduta joan da norgehiagoka, aurrean ikusi dugu ala ere Peña jokatzeko zegoela, Landa jaun eta jabe atzean, eta Lozak ikusten genuen sufritu zezakeela. Hala ere, pentsa zitekeen, batez ere 6-ako horretan, gorriek ez zutela inongo arazorik izango egin behar zituzten 12 tantu horiek egin eta finalerako sailkapena ahalik eta lasterren lortzeko, baina erabat okertu eginda Baños de Rio Tobiako atzelaria. 12 eta 6 iritsi dira lehen etenaldira aurretik Peña eta Landak ematen jarraitu du, benetan mutiko honek profesionaletan izan duen hasiera apartekoa izan da, lehen mailan jokatu zuenean ere Larrazabalekin batera galdu egin zuten Jaka eta Iztuetaren aurka, baina partida bikaina jokatu zuen orduko hartan ere, orain arte aparteko mailan ari da, atzean gehienetan nagusitzen, frontisa bikain baliatzen du, ezker eskuin sekulako bi beso ditu, eta benetan sekulako atzelaria dagoela hemen ukaezina da, eta bestalde gaurkoan Peñaren lana nabarmendu nahi nuke bereziki. B-serie txapelketan jarri zutenean, noski berak ere erantzunkizun hori nabarituko zuen, inolako zalantzari gabe gainean, azkenean Jon Ander berez urteetan lehen mailan, goi mailan aritu den pilotaria izan da, eta bapatean B-serie txapelketan sartu izana ere beretzan noski kolpea izango zen, baina ederki bete du bere lana, irregularrak izan dira, ez dute Salaberrik eta biek arrazoi bat eta beste tarteko bikotea askotan osatzerik izan, lehen partidan ere Orozkon ikeragarri sufritu zuten, eta benetan oso azkar alde egin zieten Muruak eta Gabirondok, bigarren partidan, bigarren zatian batez ere sufritu zuten, baina azkenerako aurrera atera zuten, eta gaurkoan goitik beheran norgehiagoka osoan zehar jaun eta jabe izan dira. Frontoiaren ezaugarriak ere lagungarri izan zaizkio Peñari, Dario baino errematatzaileagoa bat, teknikoagoa, Peña horrek aurrera egiteko beta eman dio, zenbaitetan, gainera Landaren nagusitasuna ikusita, eta Lozak batez ere partida erditik aurrera askoz ere pilota gehiago galdu eta kentzeko arazo gehiago izan dituela kontuan izanik, hori bikain baliatu du Peñak, eta nortasuna erakutsi du, eta beregatik egin handi batean atera duten norgehiagoka modu horretan aurrera. Bestalde Dariok apenas izan du jokoan sartzeko aukera, Landak pilota asko kendu dizkio, Lozak ikeragarri sufritu du eta ez du bere aurrelariari zuloak irekitzeko gaitasunik eduki. 18 eta 7 iritsi dira, bigarren etenaldira, jada Loza era bat amilduta zen, Dario saiatu da behin eta berriz animoak ematen, baina ez da nahikoa izan, eta azkenerako 21 eta 8 ipini dira, 10 ere egin dituzte, baina azkenerako Peñak bolea zabalean goxo amaitutako tanto batean amaitu da norgehiagoka, eta Peña eta Salaberri finalean izango dira. Ikusiko dugu datorren astean baita, hemendik 8 egunera izango da finala Bergaran, ikusiko dugu ea Ruen Salaberri ordurako iristen den, ala
logikoa den moduan, azken bi partida hauek jokatu ondoren Unai Landak jokatuko ote duen Bergarako final hori noski Peñarentzat eta Salaberrirentzat eta oro har bikotearentzat pozgarriena Peñak eta Salaberri jokatzea izango litzateke, baina eskuak zer moduz dituen Fuenmaiorko atzelariak, txapelketa osoan zehar arazo handiak eduki ditu, finalerdietako lehen norgehiagokan ere erasan da zituela ikusi zen esku horiek, ea finalerako iristerik daukan eta alik eta maila onena eman dezaketen. Eta bestalde, Dariok eta Lozak aipatu dugu jaun eta jabe partida alde handiarekin irabazi izan dituzte lehen fasean, baina pilota borobila horregatik ere jarraitzen du jendeak eta horregatik ere aritzen gara gu hemen honen inguruan hizketan ez dakigulako zer gertatu daitekeen egun bakoitzean, begira, gaurkoan ezustekoa, enuke esango Peñak eta Landak irabaztea ezustekoa izan deni, baina bai irabazi duten aldearekin, eta Lozak esan dugu, txakalaldi ugari izan ditu txapelketan zehar, baina beti tinko itxatxe egin da kantxan gaurkoan egoerak gainditu egin du, askoz ere gehiago okertu da, eta hori Peñak ederki baliatu du sakearekin, ezker hormaren jota Dari hori airea kenduz, eta asmatu du zenbaitetan Tolosako aurrelariak. Bestalde, Unai Landak jokatu behar zukeen ala ez. Nik uste baietz, nik uste atzelari batek bere maila lehenik eta behin B-seriean demostratu beharra daukala. Landarentzat demostrazio bat izan da. Demostrazio bat non lehen mailan jokatu diat eta orain B-seriean. B-seriean ere maila eman behar diat. Ikusi behar ditek neu kapaz naukela hor goi mailan egoteko. Eta nik uste Peñarekin jokatu dituen bi norgehiagoketan hori demostratu duela Landak inolako zalantzarik gabe. Aurkaria baino gehiago izan da, bi partidetan, askoz ere gehiago astindu du pilota, hobeto aliatu du frontisa, zuzenago aritu da bi eskuekin, eta maila aparta eman du. Beraz, Landak, nik uste, Landa jartzea zentzuzko erabakia izan dela, frogatu beharra zeukatelako, ea lehen mailan jokatuta alako maila eman da, B-serian ere alako konpromisoetako norgehiago kanea emateko gaizen, eta nik uste ongi baino hobeto nota oso altuarekin bete duela hori Oiartzungo atzelariak. Gogoratu beraz, Peñak eta Landak 22, Dariok eta Lozak 10 loiun, Peña Salaberri bikote titularra finalean izango da.